Eta konpainia sortu dugu aurten, eta lehenengoz Alarde parekidean desfilatuko dugu. Hau hasi eta 29 urte eta gero, lehenengoz geure toki hartuko dugu Alarde parekidean. Urduritasuna batetik, konpainia berria denez, eta ardura bat daukagu, eta orduan nahi dugu gauzak ongi ateratzea, eta hortako lan asko egin behar da, eta urduritasuna dugu. Batez ere ilusioa da nagusitzen dena, nik uste urduritasunaren gainetik ilusioa. Behar bada aipatu, bere garaian 88 saiatu ginela Meaka konpainia sortzen. Orduan ez genuen lortu, 12 lagun bakarri bildu ginen, garaitxarrak ziren, gogorra, eta giro eretzen bat ere egokia. Eta gaur egun dugun jendia egia da, ilusioz beteriko jendea, jende gaztea, beste generazio bat, eta uste dut primeran egingo dugula. Nik uste dut beharra dela, azken finean bertako bizilagunok ez dugu eduki geure auzoko konpainia, Alarde parekidean, orduan desfilatzeko aukera izan dugu, eta nik adibidez desfilatu izan dut beste konpainia batean, Ama Xantalenen, eta oso gustura, baina egia da, nabari ditzen duzula edo sentitzen duzula zerbait falta zaizula, beste batzuk daukate aukera haien auzoko konpainian desfilatzeko eta guk aldiz ez. Eta orduan hor urte luzeetan egonda, jende askoren ahotan nahi hori eta gero azkenean behar bat bihurtzen da, ez? Gainera, kriston ilusioekin, niretzat hau da laugarren konpainia sortzen hasten naizela, laugarrena. Eta orain dagoen ilusioa ez dut inoiz ikusi. Eta horrek ere sortu egiten dut urduritasuna, bera esperientzia dudala, baina urduritasun puntu hori sartu egiten zaiteta. Pentsatzen dut, ilusioak dena beteko duela. Bestetan oso pozik egon denez, lehenengo urtean gainera oso gogorra izan duzen, eta diferentea da. Ez bino gaur egun gauzak lasaiago daudela, jendeak ongi pasatzera bideratua duela egun hori, eta ez lehenago behar badak gehiago zegoen errebindikazioa hutsa, eta orain dago beste giro bat, dago errebindikazioa noski, zen ez dugu batera arrasa emakumeak, bino ongi pasatzeko ere baitu, batez ere jende gaztean. Ni emozionatu egiten ez urtero ikusita arpegi horiek, esaten, baliozun, hain gaizki pasatuta gero, merezi izan du, ez? Ongi egin ditugula gauzak alde batetikan, eta gainera gaudela historiaren alde honean, ez bestean. Niretzat hori ezinbestekoa da. Historian zure ideakin bat egiten duen zerbait egitea, ez da pagatzen.